gizarte aurrera doia aldatu egin da asko, eta naiz eta aurrekoa bere sasoian ona iruditu, baina ia ikusten genuen premia genula aldaketak egiteko. Eta batean, eki proiektua gure eskutartera iritsi zen, ikaragarri gustatu zitzaigun, disiplinarteko, multidisiplinarra izatea. Nolabait, erronkak izatea ez bakarrik arlo batekuak, baizik eta danen artean sortu behar zen zerbait. Bestalde batetik ikusten genuen, baliabide aldetik oso anitza zala. Ez zala lehengo moruan liburua eta eskupaperak bakarrik, hemen bagenitula liburua aparte eta fitxak aparte bagenitula ordenagailuaren bitartez egiteko hainbat gauza. Soporte digital asko genitun, eta hori ikusten genuen gaur eguneko umiei oso erakargarria egiten zitzaiela. Geuk ere hartu genuen erronka moduan, ikasteko goguarekin eta berrizteko goguarekin. Hasieran, dakasun baliabide guztiak ez zara kapasa manejatzeko. Urtia aurrera junala, hasten zara etekin ataratzen. Ni orain txasi naiz disfrutatzen ekirekin. Disfrutatzen ikusten dut umiak disfrutatzen. Bakarka, binaka, taldeka. Umiak aurretikan, lehenengo momentutikan, ja jakitea noragoa zen, ze helburu dakagun, zoragarria da. Ze hasieratikan garbi dute, zein da lortu behar duten helburua. Eta umiak desiatzen daude, ikasi duten guzti hori praktikan ipintzeko, ez? Niretzat, ekik bi gauz eskaintzen ditu zoragarriak umiei. Autonomia eta talde lana. Eta talde lana ez da 5 pertsona ipintzia mai baten, da esan zuk zati hau, zu zati hau. Talde lanala denon artean erabakitzea nola eta nik gai naiz hau egiteko eta zu bestia egiteko eta danon artean ataratzeko proiektu bat aurrera. Eta ekik lortzen du. Jakintzak interneten daude, liburutan daude, edo nork eskuratu ditzake. Baina nola iritzi horra, nola egin horren aukerak eta egokia, nola kritikoa izan eta nola eraiki hortikan, hori da benetan importantia eta ekiren bitartez gustura gaude.